Nahi dezun doinu eta neurrian bertso bat kantatzeko zuretzako gaia honako hau da. Ezagutzen ez duzun telefono mugikor batetik, honako SMS-a bidali dizute. Patxo bat, panpoxa. Gaurko mezuak egia esan, ni ez nau utzi erretan. Egia esan, ni gaur utzi nau, alaita pozez betetan. Naiz eta honek ez didan kendu, nei beste gauzen arreta. Nik egunero olako asko jaso izateitut eta. Antxamese eta xer. Zuretzat nahi dezun doinu eta neurrian abesteko, bertso bat abesteko gaia honako hau da. Bart, sekulako parranda egin duzu, baina sekulakoa. Eguerdi aldera esnatu zera, zurea ez den hobe baten. Urtean zehar, nola parranda, ez den askotan egiten. Atzo gauean bihurtu ginen, gu gara gardo almazen. Bazen dantzata iskan bilare, ibili ginen bai ozen. Gogoan daukat norbaitek esan, zidala Asier guazen. Ta gaur goizean, ondoan zein dedan, behitzen enaiz atrebitzen. Larai, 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 behitzen enaiz atrebitzen. Zuretzako nahi dezun doinu eta neurrian bertso bat kantatzeko gaia honako hau da. Eratuko den gobernu berrian, euskara politikaren arduraduna izango zara. Zein da zure asmoa? Aizuen txule hementxe dago, orain patxi bai bera. Erderaz beti egin deguta, erderarekin aurrera. Hauteskundeak etorri dira, eta lehendakari bera. Gustora nago eta uia izango da nere proposamena. Euskera baztertu egingo det, bultzatuko det erderan.